Azokako ateak ere Belaxirik ikusituztela. Zaizue? Batera transportatzen hau. Umea nintzenera. Herri agintariok, herri ordezkariok, Hego Euskaditik etorritako ordezkari guztiok, beraz Nafarroatik ere etorritakoa, sailburua, ongi etorria. Durangoko azokaren arduradun eta kideok, beraz Geredia elkartearen presidente eta kideok batez ere gaurko honetan, arratsalde on. 1975 lehenengo liburu eta diska azoka antolatu zenean dena zegoen egiteko, askotan esan egin dugu. Artean, 4 urte falta ziren Zaizar Bitoriak egunero hasten delako argitaratzeko. 9 urte Mikel Laboak 1-3 aurkezteko. 11 urte Itoiz taldea sortzeko. Artean, besteak beste, 3 urte falta ziren Euskara Batua sortzeko. Dena zegoen egiteko, eta nekez imagina zitekeen zer etorriko zen. Orduan, 15 estan bakarrik jarri ziren. 12 liburuak jasotzeko, 2 diskoetarako, eta azken bat informaziorako. Euskal kulturaren plaza eraikitzear zegoen. Harrezkeroztik, etorri diren 54 edizioek ematen duten perspektibarekin, Gerediaga aitzindaria izan zela esan dezakegu. Beti diogu eta gaurkoan ere bai, 54 urte gero berriz diogu. Aitzindaritza horri esker bidea errezago izan da Durangoko azoka, da Euskal kulturarentzat. Urte hauetan zehar, Euskal kulturaren plaza nagusia eraiki da. Plaza zabala eta handia da, irekia eta anitza. Plaza hau gure kulturaren birika bilakatu da, sorkuntza auspotzen duen bizigarria. Aurten, lehenengo edizioetan bezala plaza hori gune eroso eta abeikorra izango da proposamen gazte eta berrientzat. Era berean, Euskal kulturaren plazak badu ohorezko leku bat aurreko sortzaileentzat, bidea ireki zuten aitzindari horientzat. Aurten, 3 belaunaldi ezberdinetako idazleak elkartuko dira, 3 belaunaldi ezberdinetakoak. Eta horrekin batera, Durangoko doinuak inoiz baino anitzagoak izango dira. Kirmen Uribek dio kulturak janzten duela gure herria. Durangori esker, herri jantziagoa eraiki dugu, sortzaileagoa, anitzagoa ere bai. Herri sortzaile eta jantzia nahi dugu. Bere dimentsioan eta neurrian, aitzindari eta erreferente. Gaur, orain mende erdi bat ez bezala, dena ez dago egiteko, baina asko dugu egiteko. Gaur, denok dugu argi, kultura dela gure herriaren oinarria eta gure herria janzten duena. Gaur ere, badakigu, kulturak beharrezkoa duela ikusgarritasuna, sortzaileek beharrezko dituztela erakusleioak. Zorionak, plaza hau eraikitzen lagundu duzuen guztioi, eskerrik asko plaza hau osatzen, zaintzen eta hazten laguntzen duzuen guztioi.
Euskal kulturak ezinbestekoa du plaza handia, betikoa eta berria. Plaza hori Durangoko azoka da. Eskerrik asko.